Zeratiken, lagun bati usaitzi duzun usai eder hori, zuri, eta izu ondo gerat. Nahiko zentzilu da, azkenin pertsona bakoitzek gehan bezalako geha eta reakzio diferenti da. Kimika da, baina klabe batzuk badaude. Lehena, eta hor zerbaititi badau, da azala lehorra hue edo bolillotzuo, grasientu daukezun. Normalien lehorrak gehiago txupatzea jotze be eta bestiek gehiago eutzite joe. Horrik, bota berbazu, adibidez, lepun o denakun, eta idea txarra eta azala lehorra limokuzu, hidratante bisiremati aurretiken. Azala imedize dingo jozu, eta gehiago irango jozu. Temperaturak ere eragine dauke. Nola soltatzean perfume hori, eta ez udan, da ez negun, ez da berdina izaten, eta ez da pertsona guztietan ere temperaturak ez di igualak. Orduan, horrek eragina ditu, baina hori zailo da. Eta bakoitzen kimika propilu ere ez da berdine. Ezke filin, bere ezaguarretia dauzke, eta hor faktore pila bat. Eta bukaenan, eragin bat izan da baita ere, alimentazioak, eta beste olako faktore kanpoku, baina gorputzei aldi ite jovenak, oso medikazioak. Baina hor ere, hainbeste ezin dain. Horratiken, aurreko bideoten esplikatzen dizuetena, jarraitu, eta etorri Balberdero lasai probatzea, eta nire lagundu gizu eta aukeratzen, eta hola, topako zue, benetan neurrire dihuen perfume.